Bueno, comenta aquí Raúl Guzmán, que de hecho aquí es Nator, gero ikastolatik, gero ikastola ikastetxe txikia da, aurretan lehen hezkuntzako lerrokateko ikastetxea. Odan, bueno, hemen komentatu egin diren, bai arazoak eta baita ere norbait beharrak, batzutan, zentroari begira, eta baita ere, hor lan egiten dauen irakasleguari begira, hobito egiten dago. Argi dago, sistema honek guretzako bigarrengo ikasturtea da. Lehenago, Google-eko posta elektronikoak erabili egiten genituen onelako kontuak egiteko, baina, bueno, ja, joaten ikasturtean sartu ginen, Google Apps aktibatu behin moan, gure dominioarekin lotuta, eta gure bigarrengo ikasturtea denez, pos ondino kagaude fase, norabait, eratze fase baten, ez? Baina argi dago, ikusi dugun bezala, sistema honek dituela abantaila eta posibilitate pila. Baina ni Angelekin ados nago, gauza baten, eta bada, zentroari begira, irakaslegoari begira, eta ziklo bakoitzean, nolabait dituzten beharrei begira, pues, eskaintza murriztuagoa izan behar da, edo zabalagoa izan behar da. Kontutan hartu egin behar dugu, hemen segurazki, zentroetako pues, frikiak ikarela denok, bakratu. Baina, claro, dira, gure kideen artean, denok, ez dakate kukadian, dekogon menpekotasun maila hori edo dekogon prebesia norabait onelako tresnak erabilan izateko. Hare gehiago, batzutan onelako tresnak dezita bitxeak izan, aurkeztu egiten dituzunean, pues, planto egiten dira, edo lehen komentatu batek komentatu egin dagoen moduan. Plan bikoiztea da, ez? Gero metodologiaren araberan, pues, batzuek, badinote, ni paperarekin nabilo beto, traiz batean baino, adibidez. Bueno, horrelako oztopoekin norbait jorratu egin dugu eta gainera kontuan hartu egin behar dira. Eta hori da, gure zentroan gehien eskatu egin daituena azkenengo bi urte hauetan. Horretarako zikloetako mintegiak sortu egin ditugu, astean behin, eta hor horra dugukoaz, saltzaia bezala, deletien da moduan, ez? Gara egin amertzen bali baduzu, presio berean daukatu, hau bestea, eta bar, eta bizo, hola, ojo, platikoak batzutan erratu egiten dira, eta ziklo batzuetan agian hobeto ikusten dute beste batzuetan baino. Horrezatik nik gaur ekarri egin dut eta Juan Carlosek proposatu zidan moduan aurrezkuntzan egin dugun trikimailu txiki bat nolabait jendea erakartzeko. Oso simplea, teniko mailan ez dauka ezer inorako komplikazioarik, baina bueno, trikimailu baten bitartez bat batean deskubritu egin dute aurrezkuntzan, bak izue agobiatu egiten dira pastela egin behar dutenean urte betetzeko momentuan, agien ez dakizu ez da zertan, bai, urte betetzea betetzen dagoena, erretea, egiten duteko oroa, bestea, bueno, posonelako kontuetan, bada gizuen, hemen nauskuntzako jenderik ez dago, ez? Agoien, bakatu, bueno, agoien da da, bai, agoietu egiten dira, orduan, bueno, onelako kontuekin baten zarenean, badin ez de, joa, ezke, aizu, horraino gaude, ez dugu libratzen, ez dugu, bueno, badaude, horre ekauz kontu bat, bezta? Bueno, pues orduan, trikimailu txiki bat aurten erabili egin dugu, sin mas, hartzeko sistema honetan, eta baita ere horren inguruko formakuntza txiki bat egiteko, eta badira txostena. Zentro, gure zentroan aurten, sartu gara aplikazio, notas eta aplikazio horrean horretan, notak bideratzeko eskuntza zaileko aplikazio horren bitartez. Eta aztertu genuen lehen eskuntzan eta lehen eskuntzan onartu zuten, baina aurre eskuntzakoek ikusi zuten euren txostenak ez eukala inolako loturarik eurek egiten duten txostenarekin. Bizitza osoan egin dute gor batean, ipini, eta zepadak izuen, ez? Sortzi horri aldetako txostena, eta bat, ez? Bueno, hor dan, aurten esan dugu, abez, informatizatu egin behar dugu, eta ja bide batez, ja formatuko gara, ez? Orduan, azkenean, Word dokumenta batzuk sortu egin ditugu, desplegatu batzuekin, eta eurek aukeratzen dituzten notak, eta barra ez, eta azkenean, inprimatu eta umeari ematen zaio. Bueno, gutxienez lortu egin dugu hori. Baina baita ere, ja, pasatu egin dugu txosten hori, Drive batera. Eta horretarako, erabili egin dugu kalkuloaren horri aldera. Orduan, hori da, aurkeztuko dizuetan. Eta gainera, partekaturik egongo da, Juan Carlos Irida binion esteka, baten batek erabili nahi izan ez gero txosten hori, fenomeno. Gainera, hau den behar ikusi egin dugu txostena, hor
orduan, esan nahiko lan gogorra egin dute, itemak aukeratuz, eta bar, orduan, orduan, nik uste nahiko ondo daudela. Teknikoki, simplegia gala, bai, baina, deskubritu egin dute, drive aplika daitekela, ja ez bakarrik orain txostenetarako, bai, zeik, eta euren eguneroko kontuetarako, bai, erabiliko dute. Bueno, eta berez, hau da, guk egin ditugu, etiketatu egin ditugu taldearen arabera, ordan, talde bakoitzak deko, tutoreak deko baimena, nolabait, bere karpeta edo etiketa honen barruan sartzeko, adibidez, eta hemen txantilloi bat itxi egin dugu, ez da, txostenak irugurte. Ordan, irakatsi egiten diogu, ikasle baten txostena egiten dugunean, pues bueno, kopia bat egin behar dute da, ez? Bueno, hemen daukazu kopia bat, ez nako, eta simple orrialdeka egiten dugu. Gero gainera honen ekoiztu nahi dugu benetako txostena paperean inprimatzeko. Eta are gehiago, agian gero kostatu egin jate moldatzea orrialdea sartu ahal izateko orrialde baten hau egitea baina, ez? Baina bueno, ordan gero ikusiko dugu, deskargatu egingo dugu. Ordan lehenengo orrialdean hartzen da gauzen, ikastolako oinarrizko datua. Formatoa ben, dinot, formatoa da simple-simplea ere ez gastatzeko tinta. Batez ere. Gero hemen positemak, gurasoek uler dezaten, OA edo AE pintzen dugunean zer den. Eta gero horri alde bakoitzean, badira eurek finkatutako bai blokeak eta baita ere bloke bakoitzean dauzen itemak. Eta gero lehen komentatu nuena, hau betea izateko sartu egin dugu, desplegable bat, eta hori egiten da validazioan deratuz aukerarekin. Ez dakit ere honetan validazioan. Validazioan honi ematen dituz eta duan, esaten duzu desplegable bat izan zango dala, txertatu egiten dituzu zure datuak, eta agatu egiten da horrela zego duan, eurek hau, ikusi zutenean, eta jo, base ondo, ez dut ezer idatzi behar. Deskubritu zutenean gainera, egon gintezkela, hiru edo lau irakasle aldi berean txostena betetzen, deskubritu zuten oso erreza zala. Eta ez da hori bakarrik komentatuko. Diko, dakigun ere guztiak, komentarioak ipinteko, baita ere online dauzenen artean komentarioak eta txarte horren egiteko, horan hori deskubritu zuten. Eta baita ere deskubritu zuten, hankasa daitekela. Justu proba bat egin dira ginela, desagartu ziren bi edo hiru iten. Bueno, fenomeno izan zen hori, momentu horretan, orduan, ikusi zuten, artxibo honetan, den historial de revisión, horra agertzen zala, eta gainera guelta zitekela beste egoera baten. Gainera, interesatzen zitzaigun egoera baten. Eta importantea hoa, momentu horretan, ingein interesatu zitzaigena. Nor egin zuen. Eta kasualitatea, gehien kezatu egin zana, izan zan, lan kasatu zuena. Bai, oso ondo. Horrean beriz, txostena horrela ze horri aldeka doa, zin maz ez dara komplikazin hori, eta gero, bueno, hauze, deskargatu egiten da, kas honetan, gu PDF moduan, bat izue aplikazinio, eskuntza zareko aplikazinio, deskargatu egiten duela PDF moduan, orduan, PDF moduan deskargatu egiten da, eta hemen bai kontu, zibili behar dala, pues aurretu egin behar da toala da sojas, bukendu egiten dugu goikoa, sin lineas de cuadrícula, hori argi ikusten diogo, vertical, eta esportar, esportar. Eta egiten zan diogan horrean de guztia. Eta berriz ondorioa, pues hau da, hau da gure txostena, eta... Gero, kolorealdeetik, marra, nahi duzuen moduan, hau guzti irudia gumeek egin zuten, eta ez baiako guztetan, bat izue, hau guztiak molta daitekela. Baina, beriz, edo plantilla horretan ikusi egin duzuena, edo ikusi egin duzuenaren ondorioa, hau da da. Bueno, hau duan, badakita horrezkintzako jende gitzi zauzetela, baina baten batek, sintetizik baldin badauka, plantilla eta planteatu ditagoen moduan deskargatzeko, buskatik dezazuen, badeko zuela, azkura garrinkoa. Bale? Eta esan, maz, ezkerrik asko.